Euskal dantza tradizionala arbasoengandik transmititzen joan den ohitura izan da urte askoan. Plazako erromeriak ziren horren islada. Baina urteekin ohiturak aldatuz joan dira eta egun geroz eta jende gutxiago aritzen da plazetan. Hori ikusita, Bizkaiko Aiko dantza taldeak dantzari ibiltaria izeneko egitasmoa antolatu du. Dantza tradizionalak irakasteko eta bultzatzeko asmoz. Eta tailerrak ingo dugu Bizkaiko herri ezberdinetan, 13 herritan, herri bakoitzan ordubiko tailer bat, sarreratsu bet, eta horrek iraungo dorie apilan 30 arte. Hasieratik igual argi genuken kontu bazan, hori, dantzaldiekaz batera, eta musika talde bat izatetik aparte jotzeko eta irakatsi egin behar zala, ez? Gauza biak ustartuta, ez? Purret helduek, eredu izan behar dugulako, ez, omentzako, ez? Helduek dantzan espadu egiten, arpelik gabiz, umeari dantzan irakasten, ez? Guri ideia ez da umeak ezin doriela jantzarik egin. Baizik eta sarritan umeen gauza bat bihurtzen dela, ume irakasteko eta heldu irakusteko ez dugule bardin irakasten, eta ona dela umeak helduek jantzan ikustez, ez bere ez teki eredu hori ez modelo hori, ez? Tailerretan parte hartzen dutenei dantzan ikasteko edota hobetzeko oinarrizko ezagutza eskainiko zaie. Ez da, hau horrela egin behar da, eta ondo dago eta beste txarto dago hau zuzena okerra, ez? Gure proposamena jautitzen dugulan, jentearentzat, eta gure dagoenak hartu dariela. Uste duguleko modu asko baliogarriek direla. Eta tailerra laboratorio bat direzta, bai ikaslentzako eta bai guretzako. Ibilbide bada eta uste dugu prozesua tendabea dela, eta ez dela bapatean, gu metodo badaukagu eta hau argitaratuko dugu, ez uste dugu ibilbide badala eta modu asko baliogarri direla, eta hor bilten gara, emon hartu. Ikasketa prozesua bera erakargarri egin nahi dugu, ludikotasun hori berreskuratu, noberan akatzak eta usukoanak azbar egin, ez da bakarrik ikastaroa ondo dantzan ikasteko edo dantza honik ikasteko edo besta, ez? Aprobado. Ez. Egotea eta egitea eta disfrutetea hor egon da, ez? Hori, astero tartetxu edo egitea, alegintzen gara ikastaroa eta astero edo, dagoen maiztasunaz, elkarrea zegoen, barre batzu egiteko eta dantzan egiteko eta. Dantzatzeko eta dantzan ikasteko moduak aldatu direla uste dute Aiko taldekoek. Plazetako ohiturak alduta, bestelako ikasketa moduak planteatzen dituzte. 21. mendean, ez dugu plazan ikasten gehienetan. Igual batek, gure erromerien bat, edo kalean egiten erromerietan ikasileik ez da, baina egia da beste modu bat ere ikasten dugu. Eta horregaiti, ikastaroen eta tailerren planteamendu hori, ez da Euskal Herrian lehengo biderrez tailerrak eta ikastaroa planteetan dira, bai ikusten dugu, hori zinditikela bidea, ez? Plazakoa eta etxekoa galdu indalako. Ez esarriten, dantza asko inestabenak edo ohiturarik ez daukana lotzatu iten da plazan. Elitik hola izin beharko, baina holan pasetan da askotan. Demoten dugu igual, tailerrera zatozenean apurtzuet hurbiltzeko errezagoa dela, eta neu gehiago naz, eta gero errezagoa dela sartzea, ez da? Lotsak albo batera utzita, dantzaz gozatzeko eta ondo pasatzeko aukera paregabea eskaintzen dute antolatzaileek. Gehiago edo gutxiago, okerrago edo beto, baina guztiok omen dakigu dantzatzen. Gure egitea mamaritzakien buruti sartuko lotzen mongotzea, izatez plaza joaten ziren lagunekaz egoteko eta nobio atopetako. Baina egia da batzutan rol bat edo hartzen dugula, ez? Ezke nik ez dakit dantzan, ez dakigu zabaitiz, benetan mundu guztiek daki dantzan, eta mundu guztiek gai da, erritmora, musikantzun da, mugituko, txikitxeik iterik azten gara hori egiten. Baina rol hori hartu dugu askotan, eta hori ebe bai igual apurtzen laguntzeko, ez da? Zebein mugitzen azten zarenean, basoaz, kantetan azten zarenean moduen orden izildu barik. Funtzioa da pixata datu dana, edo galdu dana, ez? Eta hori pasatzen da gauz askoaz, ez? Kantatzen, ematen dugu kantatzeko kantari izin behar dela, edo dantzatzeko dantzari izin behar dela, ez? Eta hori da aldatu dana, ez? Eta hori da pixkatu apurtu gureko gonkena, edo gure proposamaz da, dantza eta kantua eta... Bai, naturalak dire. Naturalak dire, eta gureak dire, eta ez dakit, guko nino gure etxean dantzan eta kantoan egiten dugu normal.
Tailerri biltariarekin batera, hilabetean behin, erromeriak egingo dira Durangoko Plateruena kafean zokian. Ikasitakoa praktikan jartzeko aukera ezin hobea. Dantzari biltarian parte hartzea doakoa da. Aiko taldearen webgunean izena ematea besterik ez da egin behar.